Baldakizu zerbait berria jaiotzen ari dela gure Gipuzkoako elizan? Bokatioren jaiotza, ez da kanpaina bat, askoz gehiago da, gertakari bat da. Helburua argi eta garbia da, Gipuzkoan benetako bokazio kultura piztea. Gure gotzainak dioen bezala, kristau elkarteak bokazioak zaintzen ez badituzte, ez da kristau elkarteak zainduko dituen bokaziorik izango. Bokatiok bi biriketatik hartzen du arnasa. Bat, hileroko otoitz zarea, gure elizbarrutian zehar. Egun argitu zain dauden, goizeko zaintzaileak bezala, jende talde asko elkarrekin otoitz egiten jaunari. Bi, On Fernando gure gotzainarekin, bi hileko topaketak katedralean. Denok bat eginik elizbarrutiko eliza bezala, hartzainonari otoitz eginez. Otoitzirekia, zaindua, solemnea eta guztiontzat. Katedralaren bihotzean betirako sugarra dago, gure otoitza inoiz itzaltzen ez den seinale. Bokazioak eskertzen diren jainkoaren opari bat dira eta eskertzen dira. Bat egingo duzu, sartu gure webunean, partekatu materialak eta egin otoitz gurekin. Bokazio, presta zaitez egun senti berri baterako. Jainkoaren bihotzean hitzemate bat dago, bokazio berriak Gipuzkoako gure elizarentzat.